Atia, ationa, Jose Mari Matia. Ze gutxi pentsatzen zendun, Igeldoko iturri eta baserriko belazetan, zure jaiotetxe inguruan, itxasoko kresala usainduz jolasten zenuenean, zure bizitzak, zein norabide gogorra hartuko zuen handik ez urte askotara. Gazte-gaztetatik ainorba jatxizinan lanera arrezolara. Zure bizikletan egiten zenitun joan etorriak goguan izatezitun beti gure amona Josepak, zure emaztia zanak. Txistu ere zein ederki egiten zenuen askotan esaten zigun. Gizon fina eta zintzu amentzinan. 28 urterekin ezkondu eta txartelen hori jean Lasarten jarri zinaren bizitzen. Eta handik urtera Eugenio jaio zitzaizuen gure atxa. Amona Josepak zion bezala, gerra domeninu ateratzen ordu nordia, eta zuen hiruron zoriona suntxitu zuen. Zure Andria, Semia, Etxia, zure bizimodua defenditu nahian, gudari taldian sartu zinean. Baina bere ala Santanderren harrapatu zinuzten eta Santoñako espetxeko horma hotzak ezautu behar izan zenitun. Handik atera eta hauntza eta nuntza ibili ondoren, familiaren eta zure bizitza, bizila, arriskuan ikusirik, zuk Frantziara ies egitea zela honena pentsatu zenuen. Denon hobe biharrez. Han ordia zori gaitzak jo zintuen, eta Alemania da Austriako Matausen eta Gusen ere eraman zintuzten. Sekula pentsatu ere nahi izan ez ditugun, krudelkerien ondorio ez hiltzinean. Urte guzti hauetan ez dugu ezer aitxure egin nahi izan, mingarriagiak zian guden ontzat. Zugan pentsatzean sortzen zitzaizkigun sentimenduk. Ez gara behin ere prestegon. Baina orain iritsi da momentua. Eta pentsatu nahi deu, zauden tokin, pakian eta zoriontasunien bizi zarela. Baina gu gure artean nahi zintukegu, besarkada handi bat emateko eta zu maitatzeko.